alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Amets ez dakizu, baina gaur nik oso ondo indeldo. Bai. Bai, oso gustora esan, egonez, egun batzuk hartzen, dormidina. Bai, uste izaten ari dela kurtso bukaera bat, batzuia entzuten den gozate eta kurtsoa bukatu ezue, bestatzuk ez. Bestatzuk gozate hondikan lan egiten. Eta ni horietako den naiz, bigarren horietako den naiz, eta bai, kurtso bukaera intentsua izaten ari da, hortaz ustete, hori, hortatik datorrela. Bai, dormindartzerena eta gaur eskertua duterena ondolo egiteagatik. Bai, ondolo egiten duna izan da persona zorentxu bat, argiki, eta ni horre zorentxu naiz zer moduz? Nik ez dut berezik ongi loin. Erdi gaixo nao, atzo hain zuzen ere hobeto deskantzatzeko azkenean ibuprofeno bat hartu nuen. Eta, deskantzatu dut. Drogadura ibuprofeno. 200 miligramo. Osatzen dut hartu bi batea, sino 200 gramo. Oso ondo. Eta zer moduz doakizu ja opor garai hau? Ba, nahiz gelditu. Ez da gelditu? Ez dakit esan daiteke hemen, minio kompetentzia nao. Ai ba, adios, egia. Ere bai, ez dut informazioa gehiago. Asteazkenetan, ez? Asteazkenetan. Vale. Bai, datorren kursoakoak ere prestatu behar dituen naiz hasi, ez duelako denborarik izan. Baina esan egia, hobeto naizen, hobeto zaintza dituzten naizen edo beste lekunetan. Ze atakatan sartu behar nazu? Venga, esan egia. Bai. Pasa palabra. Naizen oso gustu gaude. Vale, ondo, vale, eta hoxe, esan izun, eta zuzen moz egoitz? Ez, nila esan dut edo, jazta. Hasiko ba? Zuk esan? Zer? Hasi? Hasiko ba, hasiko ba. Basoan barrena, kilkerrak bakarrik ausartzen dira gaueko ordu txikitako isiltasuna apurtzera. Oinutzik zoaz nora ezean, zerbaiten bila sartu zara bertan, baina ahaztu duzu arrazoia. Landareek, zuhaitzek, argi berezi bat dute, ahula, zurbila. Itzalak biziri daudela dirudi, zure begiradari iesi, ezkutuan entzun ezin ditzakezun sekretuak xuxurlatzen. Erraz ikustitzak ez du zure inguruan dituzun gauza guztiak, eta aldi berean ezin zure begiak ikusten dutenaz fidatu. Zentzumenek inoiz baino estimulu gehiago jasotzen dituzte. Kanpokoak, barnekoak, gordinak, basatiak, irrealak. Hotzikara bat oinetatik bizkarrezurrarera gorantztoa, ahaztu zenuen zu sentitzen duzu, inoiz benetan ezagutu ez duzuna. Hitz egin nahi duzu, sentitzen duzunari forma emateko, baina ahaztu zaizu hizkuntza. Gorputzeko hileak tentetu zaizkizu, okertu zara eta belauniko erori belarrezearen gainean. Ahoa ireki duzu eta otso batena dirudien uluak ihes egin dizu barnetik. Gora begira, begininiak handituta, izerdi hotzetan, ikusi duzu ilargi betea. Zu ariso eta ura zuriso. Gaua ez da laua, laberintu bat dirudi, galdu daraua, alde iun baterantzi, Gauza bat pasatzet esatea dela nik zerreman daukaten karta honekin. Hori beti komentatzen dut, ez dago gidoia, baina beti komentatzen dut. Eta ez dut galetu, zuk zerreman daukazu karta honekin. Nire karta da. Zure karta da, Piztizen piztizelako. karta da. Bueno, barkatu, ametxen karta da. Metaforena eta berez literalak ez dien gauzenak, eta simbolismoarena, eta gauza guztia buena, eta asko konektatzen du karta honekin. Ni karta honi mandiote gurra aurreko bisaiotan. Egon ginenean zean, kontadore zen, esan nun izugarrizko bedura ematen zeana karta honek, erotasunagatik, eta aurretik ere bai, esan nun zela karta peligrosoena ever. Zela, arkaro nagusietan arrisutsuena. Eta esan, azken bi aste hauetan,
lotura egin dut karta honekin eta errepente ez dakiten, pues ez dakit, bizitzen nabien garai berriak edo zer, baina ez dakit parte izkutuekin eta ez, parte guztienekin como konektatzen nabil eta batean aukerak ikusizkiote beldurrak eta min ikusi baino, ez? Zeren garai batean hori ikusten emakarikan, osatzen como, txabal, oneratzen dago erotasuna, eta aina deskontrola absolutu bat, orduan, eta aina ez ezagutza, da ez zure buruaz ezagutzen ez ezun hori, orduan dago gauza inkontrolable bat, eta orduan, dakarta bat, balola daite, zapalduna iztetena. Eta beste hauetan izan da kontrakoa da, como, ezagutu, igual gerturatzeko gogo bat piztu, eta ostean, kartoan inguruan apur bat aztertu edo ikertu, eta ara, karta ederra. Hasiko da eskidapenarekin? Venga. A ber, nik usten dena da 18. karta, bai, hemen atzen daukagu, hemen azpiko hau, hori da. Eta, ikusten da. Ilargi gigantesko bat, erdi-erdian. Eguzki bat ematen duna. Baina desberdintasuna da, eguzkiak berak ematen du argia eta ilargia daukala beste baten argia. Bai. Behar dula beste baten argia. Ditugu bidorre hoien artean ikusten da bide bat, eta bide horren atzean mendi bat. Osea, bide hori dijoan nolaite mendian gora, eta hor atzean galtzen da. Aurra ditugu soro batean, hemen, 3 animalia. Horietako 2 lurrean, lur gainean. Eta dira txakurra eta otsoa. Biak ilargi luka. Vale. Bai? Eta gero, dako hemen gauza bat, marisko guztu gutenak, esan gutena, zego xoa, behan, ez basante animali terribleak. Terribleak zeba. Terribleak zeren, nik usten dut guaztunak ez dien animali guztik, eta gaztiak ez dien animali guztiko, ez dako ularren besteko empatia. Orduan, empatia adibidez, garatzea, karramarro batekiko da zaila. Nik usten zazkit itxasoko animali guztik, etxo batez ere pulpak eta olagarroak eta sepe eta guztiak guztazkit pila bat. Baina ez dia zuzenen empatizatzen dezun katutxo bat adibidez. Edo behi bat, edo ardi bat, badakizu. Zaigoa. Orduan gau animali terrible bat, edo bentsatek izakintzako dena estralurtar moduko bat. Exoeskeletoa dauka. Iuna bizi daura azpian. Guk ezin dugu hor bizi. Orduan da gauza misteriotxo bat ere bai. Eta kartan gaua da. Bai, gatoz gauetikan. Eta bitxo hau, karramarro hau. Langosta bat edo. Ez, ibaiko karramarroa zeurgeza da. Laku bada. Bueno. Eta gatutik, baietz. Bale, laku bada. Eta langosta ez izan, ze jakin, langostek ez dituztera pintzak. Nik uste du baietz. Ez, mixerak. Bale. Bogabante. Bale, bogabanteak bai. Mixerak bai. Bale, orduan da karramarro bat. Bogabante ninguran esatea dilan animali batzuk super guapoak eta super mantxaztan dianak. Bai, hor metafora bat ere badao. Tarotakin eta hola. Bai. Bai, exoskeleto aldatzeana eta zarroatasuna eta... Bai, hori da. Kontua da, hemen daukagun karramarroa, laku batean dagola, eta laku honen barrenetik gogoratu urak inkonstientea simbolizatzen dula tarotean, eta emozioak eta barne mundua, eta honetatik kanpora ateatzen ari da, eta orduan, hor badago simbologia bat orain ikusiko dugu. Bai. Sartuko da kartaren esan nahian? Guazen. Bale, baina hortarako igual lehenengo sartuko da besti bat, zela eramango digu ilargiren iluntasun batea. Oso derra baina iluntasun hortara, bale? Bueno, goatu, lehenengo eta behin, gaudela 3. ilaran. Bai, leheno, hasieran jartzen dizugun 3 horretan, gaude 3. ilaran, bai. Lehenengo ilara balima zen, haurtzaro eta ikasten dituzun lekuak komo oinarrezko goza, bigarrena da, komo ez, nire bezaurotik helduaroko parte hori, helduaroko parte hori gehiago ez? Eta hor transitatzen duzia beste maila bateko energiak, eta azken hilara honetan gaude nolabaite hilara abstraktuago batean. Bai, gauzak ez dira ontxar alde bat edo besteak gizon emakume gauza dira nahasi hauak. Eta beste maila bateko hausnaketak eta indarrak egartzen dizkigu ez. Esaten da karta honen inguruan dela arkanoko
karta misteriotxo eta ambivalenteena. Bai, Eugek esaten du batzuk maite dutela eta beste batzuk gorrotu dutela. Bira, biak, nik amodio. Bai, bakizu? Amodio. Bai, esango nuke maite detela karta hau. Ikusi ziotelako iluntasune, da como Deabroren karta, a priori edo eriotzaren karta, baina batez ere Deabroren karta. A priori ematen dula karta bat terriblea dena, porque beti lotzen da, hori bizioekin, gauza desenfrenatuekin, adikzioekin tezak zer, baina da barne mundu bat ezagutzeko forma bat, ez? Deabroak baita ematen digu, berako, subsulerako bide hori argitzen saiatzen da, orduan, ederra da baita ere parte hori ezagutu alizatea, hortarako aukera bat zabaltzea. Eta ilargia baita ere nik horrekin lotzen da, eta da, beste maila batean eta oso izkutuan dago mundu horrekin konektatzearen kontua, ez? Ametxe munduan dauden gauzak, erotasunarekin lotzen dien baita ere pertzepzio batzuk, ez? Agian jo geseo esadezu, ostia, nik ez da izer ikusi dut, igual ez da gor, edo badagor, ez da izu, zure pertzepzioak agian engainatu zaitzakete, baina izanetek baita ere zure burua bestera batera mezu batzuk trasladatzen, ametxekin gertatu oiden moduan, ez? Osea, zuke landu ezin dituzun nahi gauza, batean ametxetan etortzen zaizkitu. Ez zentzu futurologiko batean, baizik eta lanketarako aukera bezala, ez? Kontua da, ilargiak ezin dula arrazionaltasunaren logika erabili bere mezuak ulertzeko, hau da, Eugek esaten du ez, ilargiak ez digula egia esaten, edo ilargiak ezurra esaten dula, dela esatea, mitoek ezurra esaten digutela, edo mitoak ez direla egia, ez? Ulertzen mezu dago mezua, hor dauden esanaiak, eta bar, claro. Bai, balio digute orduan, kontua da ez digula balio gure ohiko eskemak edo gure ohiko interpretatzeko moduak ilargiaren munduan ibiltzeko. Ja, eta hori interesantea, zeren agian baita ere, ilargiaren metaforakin segiz, ez? Da, como gauean zaudenean, eta errepente dena iluna dago, orduan ezin dezu funtzionatu egun argiz funtzionatzen format, nian, momentu batean oitu tentzea ja, ilargiaren argira. Eta hor baita ere beste gauzatu ikusten dira, gauzak bestera batera ikusten dira. Eta hori baita ere baduka, ez? Ta mitoke egiteutena gauzak bestera batera esanez, ezagutza bat transmititu, ez? Ta hor daude ezagutzak bestera batera topatuko ez genituzkenak. Bai, eta gero, leheno igual ez dugu aipatu, ez? Ilargiak baduela eguzkiak ez bezala, ez? Erasten genuen eguzkiaren antza dauka ilargi honek eta nahita egina dago, ez? Ematen ditu eguzki dara, baina ez da eguzki bat, eta da hain zuzen ere ilargiak horrela funtzionatzen delako, ez? Ez delako trampatitza zutera bina nahi, bai, ez aldakorra da. Eguzkia beti horrengo da, eguzkia konstantea da, ilargiak zikloa ditu, batzutan handiago dago, beste batzutan txikiago dago, ilargiak badirudi bere argi propioa duela eta zu argi propioa. Ez dauka. Eguzkiak, eguzkia goian daukagunean zeruan, egunean zehar guk lakuan garden ikusi dezakegu, ez? Zer dagoen lakuaren barruan, eta ilargi betea dagoenean zeruan, lakua dago beltza ezin da ikusi, bihurtzen da opakoa, eta ikusi dezakeguna ilargia bera da, ilargia lakuan egongo balitz bezala. Orduan, metafora bezala ere ez, zentzu guzti hau dauka, esaten diguna ezin dugu hartu den bezala, edo izango zenaren bezala. Eske guztiz. Da karta oso derra. Osa, gonbidatzen dizugu, karta hau ezagutzera sakonean. Ados, lotura zuzena dauzka ja dagoeneko ikusitugun hainbat kartekin, bai? Daukazer ikusia zortziarekin, bai? Dakizunez, numerologiarekin ere bain hasten da tarotaren mundua, orduan, zortzia daukanez lotzen da zeharekin, indarrarekin, besteak beste, baina baita ere lotzen da batez ere Amandregorenarekin. Amandregorenarekin. Dela bia kartago, osea, bai, hirugarren karta, baina bi zenbaki daukana. Eta gogoratu apur bat, Amandregona lotzen dela arketipikoki energia femeninoarekin, inkontzientearekin ere bai, lotzen da baita ere pasibotasunarekin, hau da, gauzak egitearekin, ez akziotik baizik eta bestera batera, igual hausnarketatik, eta ez, zure burua ezautetik, eta sakonetara jutetikan. Eta honen inguruan bukaeran dago plot twist bat ekarri zueguna. Ez duguna bandikan esan. Bale. Esaten da ere, Amandregorenak intuizioarekin duela lotura eta esanai askorekin antzekotasuna duela, baina Amandregorenak segutasunetik eta kontemplaziotik ditu balio hauek, eta ilargiaren aia da estado horretan bertan zaudela. Osea, ja zure zentzumenak pixka alteratu daudenean, beste excitazio maila batean, intuizioa bizitzen ari zarenean, ez horren beste jasotzen, baizik eta ja beste toki batera eramaten zaitu. Vale, de hecho, claro, gero esango numean, fijatzen bali maga kartontan eta da gizakiak. Ez dago gizakirik. Da, esango nuke bakarra, ez da bakarra da, ez? Rider Waite Smithen, apika. Esango nuke behetz. Bai.
Bai, beste guztien daude gizakiak, nolabait edo, osea, formatera bestera agertzen dira. Bueno, ez. La rueda de la fortuna agertzen da ingeru bat. Bueno, ja. Osea, antropomorfikoa den zerbait agertzen da, denetan. Denetan. Osea, inkluso eriotzen. Baina honetan ez. Osea, hau da, beste zerbaitekin konektatzera eramaten gaitu, ikusiko du zertan ez. Bueno, argiki eta aipatu dugu, ilargia lotzen da erotasunarekin. Ez erokeriarekin, sino ezaugarri horrekin, ero izateren ezaugarriarekin, bai? Esatemen, ilargia espainolez luna dela, eta latinez ere bai luna lunae, eta lunatiko deitzen zitzaiela, errealitatearekin harremana galdu zuten hoiei, bai? Pentsatzen zelako haien harema juntzela ilargira. Hola, zian, hola, uste zuten, bere garaian. Eta hemen dago referentzi oso polit bat, pop kulturakoa, maiteztegun egile batena, baina bere libura maite dituguna, dela Harry Potter, eta hor, dago Luna Lovegood, izen duen personaia bat, eta injustu da, ilargiaren erotasuna daukana, eta hain zuzen, erotasuna ez da guztiz ulertua, bere munduan dago beti beste planeta batean bezala, baina justu bera dituen bat tresna bestek ez dituztenak, eta horretik da interesantea. Aparte dela tipa bat, bere erotasunean eroso dagoena, bere zoargarritasune horretan jakindere, porque tipa ez da inozoa, tipa baki jendek ez duela ulertzen. Tipa baki titula goz estrainoak beste begiraden, besteen begiratik ikusita. Baina zaurgarritasun horrek edo horretan bada oso indartsua. Eta hori da superederra, personaje honena. Vale, hori, gero, datu gehiago, como erotasunekin lotuta, ilargiaren misterioekin lotuta. Dela, gaur egun hau dakit zeren, nik, urte asko ze australitzen lan egin nun, eta bertan, bagenekin, ilargi beteko gobetan gauza gehiago gertatzen ziala. Hau da, gertatzen zian, kaotikoagoak ziren gauzak, edo gertatzen ziren kontu violentoagoak edo gauza apasionanteagoak. Eta zein kontu zehartegi garaian ilargi betea den asteburutan. Hau oso kurioso da, ze berez, estatistikoki, zientifikoki nola bitzateko, ez dago, bat ere frogatua, bino, gero, ez eta ospitaletan egiten dutenek eta berdinez, osea, zerbait oso kuriosoa. Bai, nik uste, igual dago un poquito de profecía autocumplida. Ez da, gure jendarten igual betare, kultura orokorrean dagoen zerbaitenez, como ilargeren kontua, eta zikloekin gaudela lotuak, eta mareak, osea, guruko oso integratu dagoen zerbait da hori. Baina bestela da misteriosoa den zerbait. Total, osea, bai esaten da, eta bai ezagutzen da, nola baita esaletze emozionalaren ondoriozko gertakariak iten diela gehiago gertatu ilargi beteko hauetan. Diela indarkeriare egotzea, edo beste baita ere suizidioak gertatzen omen dia gehiago, garaiotan, ez? Ilargi beteko garaiotan. Gero, gaiz apur bat alatuz, edo, erotasunaren gai honetan segiz, baina apur bat beste kontu batera junez, hitz egiten du karta honek energia inkontzientea askatzean arriskoaz, bai? Eta hau litzak erotasuna. Hau da, inkontzientean daukaguna, batean askatzen dugunean, inungo kontroli gabe eta agian prest ez gaude momentu batean. Bai, gero hemen esatean, karta, ja askotan esan dugun bezala, tarotak ez ezkigula jartzen landu ezin ditugun gauzak aurrean, hau da, ateratze bali mazeu karta hau da prest gaudela, karta hau landu alizateko. Eta baditu guran loa baita tresnak honi aurre egiteko edo hau landu alizateko, ez? Orduan zentzunetan, hori ez gara matzala beldurrak hartu hau hartzen denean. Eta danekin lotutare bai, hori esatea, erotasunak lotuta eta bar, konturatzea bide oso badara magula ilargira heldu ganaino, da tresnasko eskuratu ditugula. Bai, gogoratu eroaren bidaia, 0. hasten dena, goaz pauso tresna desberdinak eskuratzen, eta hau deia bukaeran, eta apaten 18. kartan ilargian, dagoneko baditugu hainbat tresna honi aurre egiteko. Orduan horre betare lasaitasun apur bat eman diezagun, ez? Erotasunaren kontu hau ere bai lotu daiteke txamanarekin, bai? Beste behin bete ditzen genuen txaman, ez da ze behira zaukaten, eta ze gaitasun nolateko hori, errealitate ikusteko, interpretatzeko eta baitare tresnak eskuratu izateko, ez? Eta hori ez, txamana metafora izango litzake, hori ez, txamana ere bihurtzen da animali bat, beste errealitate bat ikusten du, askotan gertatzen den edo, askotan dituten zerbait da, herritu askotan ez, animali asko izagoarek hartzituzte, eta nola baite, hau litzake ilargia, baina txamanak kontun izan, tresnak baditula hor mugitu alizateko, hau da jakinduria badauka hor mugitu alizateko, ez?
Hor badago, metafora bat, enaiz goazen ze pelikuletan edo ze eleberritan zen bino, ilargien munduan sartzean kontua da, zuk ilargitik, eta hau esaten da ez, eta loten izarraren argia ikusten zuen, izarraren argira iristeko, edo ez eguzkiraino bidean egiteko alde ilunetik pasa behar duzu, eta Bai. hor dauden gauzak ekarri behar dituzu kontzientera, ez, benetan osotasuna lortu ahal izateko. Kontua da, ilargiaren mundutik ibili behar dugula, baina ezin dugula han bizitzen gelditu, eta hori da arriskua. Eta ezakiz ze pelikuletan zen, eta zertan zen, mino sartzen zien beste mundu batera, eta soka batekin lotuta juten zien. Eta arriskua zen soka hori moztea edo puskatzea. Orduan ez daukazakizu atzera bidea, ez? Eta hor dago ez ilargian galtzearen beldurra askotan izan daitekela, gauza askorekin lotu daiteke, ez? Baina sartzea toki batzuen, eta azkenean zuk sortzea realitate paralelo bat, ez dena, erabat, ez, galdu duzunean ja iparra, eta ja ez duzunean desberdintzen, ez? Zer den metafora, zer den erreala, zer den... Claro. Eta, etortzen zait irudia, bezaiten da ze pelikula den. Bai. Esan dezuna. Bezakit ze pelikula den, etortzen zait irudia. Etorri zaten beste pelikula da Origen. Origenen, daula ez, ametsaren kapa desberdinak, gertatzen zai hau. Dagate elementu bat dela jakiteko erametxetan dauden edo ez. Eta karo, altzea sartu mundu horretan, baina derrepente hor geratu bizitzen dela pertsonaietako batik gertatzen zaiena, ez dakila dagoen ametxetan edo ez. Eta orduan, ez gauza gertatzen dira. Eta interesantea hori ere bai. Bueno, xamanaren kontuarekin, goratu, lotzen dela baita ere karta hau, 9. kartarekin, ermitabarekin, lotura ez da gida bat daukazula. Karta hontan, gidaria dirakaslea ez da ikusgarria den zerbait, edo norbait, ez da figura bat. Da, norbere barruko lurraldeak lurraldeek eurak dira, gida bai. Ezagutzeko eta horra bitatzen duen guztia da, ez? Elementu gehiago esan nahien inguruan. Txakurra eta otxoa. Bai, eta zertekan txakurra eta otxoa. Bai, dakizuenez, animalia bi hoiek jatorri berbera dute. Bai, espezie beretik datoz, oso denbora gutxian gaina banatu dien espezie dira, txakurra eta otxoa. Eta nolabaite gure parte animaliak liake ez, parte basatia, nolabaite, inkontzientea, zein hotzan edo apala ez, kontzientea, parte basatia otxoa eta hotzan haua dena, dela txakurra. Domestikatutakoa, hori da. Eta bia bat ere jargi lukaria, eta hartzen badea, arkanotan ez dira, esan bezala ez da egizak, daude beste bateko animale, eta horrek eramaten gaitu gure beste izaera honekin zehatzera, konektatzera. Hori da, ez dago nahin beste buruan, eta pentsamendu razional konstante horretan, eta ez, leku ultrakarratu horretan, zeitan demozten esan guztiak ulertu nahi dugun, baizik eta dago, beste leku batean, eta akizunez, beste leku batera jun alizateko beste metodo batzuk erabili behar dira. Hori argia da, bai. Eta horretaz aparte karramarroa daukagu. Amiga, eta karramarroak ja eramaten gaituna pixka bat ja piztia den horretatik harago. Hau da, inkontzientean ditugun gauza ez, destifratu ezin dien gauza komplexuenak eta simbolikoenak simbolizatzen ditu ez, karramarroak. Eta karramarro hau barrutik ateratzen da urazalera, eta orduan hor ikusten duguna da ikusi ditzakegula edo behintzat egoera honetan, ilargiaren egoeran, atera ditzakegula behintzat hortik mezu batzuk, edo ikusi dezakegula ez karramarronen itzala, nola baita esateko. Ez da guztiz uretatik ateratzen, baina aldi berean ere ura ekartzen du, ez edo barruko ura ekartzen du azalera. Orduan, hemen badaudez, mezu batzuk jaso ditzakegunak gero gure bidean aurrera jarraitzeko. Bale, hori da, zalantzi gabe, eski gustatzen asko gauaren kondoa zeren gauaren ateratzen dira beste izaki batzuk apenas ezagutzen ez ditugunak, adibidez, zeak, murzielagoan nola dira? Xaguxarrak, ostra, juntzaititza. Eta hori ez, askotan pentsatzen dugu diela izaki batzuk gure baitan ez daudenak eta gure baitan nahi ez ditugunak, ze gaueko animali baitan lotu izan deko gauza ilunekin tola. Eta hemen, ni gaurko informazio guztian amateratzen Polaken liburutikan, Rachel Polaken 78 grados de sabiduría liburutikan. Eta hor berak aipatzen du nintxek esaten zula, kontu zure deabura kanporatzarekin zure parterik oberena kanporatuz. Ez? Hau da, uste tarautak beti anikan eta ez, bide osoan zehar ikusten dugun zerbait dela, gizakion edo bizitzaren parte integratibo bat behar degula izan, ez? Hau da, ezin degula dena, hasiera batean, ez? Igual batez ere tarotaren lehenengo hilaran, bai diguala como zatikatzen dena eta dena, pues, energia maskulina eta ez tresnak, hola dena, baina gero dena diguala integratzen, behin da berriro, eta hori dela baitare, como, erakusten duguna batez ere, pues, ez, diabroarekin, Claro, es como, eta horretzen genuen jungetaz, eta inkontziente kolektiboaz ez egizar, ez?
gure parte hoiek integratzearekin, porque izan baditugu. Mhm. Ez, orduan, integratu bertu, ez. Karo, nola sartzen gea mundu honetara? Ha, Hau da galdera interesantea. Eta, Polake proposatzen du besteak beste, gure barne mundu horri iso egiteko interesantea dela, edo formetako bat izan daitekeela meditazio sakona, ez, adibidez. vale. Nik ez zait meditazio egiten, urduri jartzen den zerbait da. Motzat dituzu inozein? Nola? 5 minutuko meditazio Ez. bat. Ez eta inoiz. Eta ez, osea, uste dut dala behar bat daukatena burua gelditzearena, baina dagatorren barrenatu eta orden automatizatu haurik, egiten inundik inora plazenteroa hori, meditatu baretela pentsatzeak. Osea, como, Meditatorrela pentsatzen dut. bai, egiten dira zatu. Total, daude beste emategoera dela, adibidez, trantzean sartzea. Eta, trantze egoeran sartzeko agizuek izakiok eta beste animalia askok erabiltzen dituztela bestelako zeak sustantziak. Hoien artean dago silozibea. Silozibea dira hemen mongiak. Bai, hemen zemendiabali mazaz, da mongiak. Leku batzutan, jendeak inu dauden. Bai, da, ontxo bezala. Jena ditu markatu GPS-an nun dauden, baina gero ez du esaten inork nun dauden. Duela gutxi lagun batek izan zian, berak egin zula silozibaren bitartezko mikrodosien bitartez terapia bat, eta zenein justu lantzeko hau. Gero nik apur bat ikertzen aritu nezoren inguruan, eta itzegin nun lagun honen gida edo den pertsonanekin, eta esplikatu zen zertan zen prozesua. Eta berak esaten zian, nolaite, hemen badago, parte bat niretzako dena, como, un pequeño salto de fe, ez? Como, sinistu barrezu apur bat honetan, porque berak esaten zela dosi bat horren txikia ez dena naberitzen. Baina, iten dula maila horretan lan. Zea sustantzionek hartu barezu, daude forma asko hartzeko, baina, 30 kapsula hartzen zozena, 3 egunero, bat hartzen zugoitzen, eta jazta ez. Eta berak esaten zian, berak iten dula, silozibak maila honetan, mikrodosietan, egiten dula lan oso forma sakonekoan, eta impertzeptiboan. Baina daukara neurogenesirako egitasuna, eta orduan zoazela lotura berrik egiten, ez? Eta esaten ziana zen, jartzeko beti intentzio bat hartzen denean zea kapsula hori. Zeren, adibidez, zuk esaten duzu, pentsatezu, nahiko nuke landu, ditute oantxe bertan azken aldean, harremanekin gatazka asko, eta nahiko nuke landu harremanekin daukaten gatazka hau, ez? Hartzen duzu bakoitzen jarri intentzio hori. Eta silozibak egiten du fondoan lan bat. Evidentemente, esan zian, hau beharrezko izaten dela, behintzak gomendatzen dela egitea prozesu terapeutiko batekin batera, osea ez juteko aloloko prozesuak egiten, zeren gida bate behar izaten da. Eta kontatzen zian ere bai beharrezkoa dela, interesantea dela, prozesu bukatzen denean egitea makrodosi bat. Makrodosi bat da perretxiko handi bate jatia. Eta hartu eta 8 orduko prozesu bat egitea, ez. Eta lagunek kontatzen zian, nolako izan zen bere bidaia izan zen espektakularra. Kontatu zen guztiak erantzen ordu terdiz esplikatzen nola izan zen bere bidai osoa, baso batean eta bar, eta zer gauza zigoan ezagutzen, ez? Eta ze konexio itezitu hor, eta ze sinkronizia ematen zian, prozesuan zehar, ez? Zenbaki batzuekin eta bar. Karo, kontatzen zuen guzti hau, dago jende bat hor geratu dena, ere bai. Hau da, derrepente sinkronizidadek topatzen hasi eta, ez, gauzak formatera ikusten hasi eta derrepente konturatzera edo pentsatza hori dela realitatez. Eta hori da, dituen arriskutako bat, ilargi bezala, askomo ez, erotasunarekin konektatzea eta derrepente izatea tresanik hortik ateratzeko. Evidentemente, esan bezala lagundua da. Eta bideo egiten duzu gidari batekin, ezagutu ditzakezu zure buruan inguruko beste bat parte, bestela ezagutzen, zailago izan daiteken, ez? Eta orduan hori, Polak proposatzen du, trantzea dela ilargiaren mundu hau ezagutzeko forma bat, eta nik hori ekartzen dizuen, ez? Eta Polak esaten du, prestakuntzaren eta kemenaren bidez irudimenak azalera ekartzen dituen gauza basateak onartzen baditugu, orduan, ilargiak bakia ematen dugu. Terroreak, izuak, lasturak lehuntzen dira eta irudimenak gidatu egiten gaitu. Eta hau da, hain justu, lagunonek komentatzen zian bidai horren ezaugarri hori. Zeren kontatu zian izan zela bidaia bat leku berdinen egon bazen ere, como sensazioen eta ez, percepzioak ematen zioten hori guzti hori bidaia baten prozesuan gertatuta eta parte oso koloretsuak eta ez, silozibea irudikatzen dena iruditan beti da como koloretsua ez, forma asko, eta zaizer oso hippia oso ez, bakizu.
baina baita ere izan zitula fase oso ilunak. Ze honek ez, bide honek. Eta kontatzen zuna zen, fase ilun horretan ere egoteko gogoa izan zuela, eta hori pasatzea ere izan zela zerbait ederra. Hau da, izan da ere gogorra eta iluna izan da ez. Ba, ikusten forma, ba ez, pixat, eske nahi gogoratzen zian, lurrazpiko mundura, ez? Como, pues, dauden lekuan txitxareak eta lago kontua ikustu mentzitu, menetzen zerre bildura ematen zion, hasi no prestegon hortarako, ez? Eta bazakan gaitasun hortarako. Orduan hori, ez? Ba, agian ilargiak, edo jarrien argiak ematen zion argi bat, ez? Hori pasal izateko. Zebera jarri zen leku horretan, ez zen izan batean, zer? Ingo dugu mongi jate bat eta ber zer, sino izan zen ibilbide oso baten, ba, makrodosi bat eta orduan, ez? Eta, bueno, ez esan? Oso interesgarri iruditzen zait gaina, justo hor daudela droga psikodelikoekin eta hola jende asko kontatzen duen esperientziak zure burua, osea, gauza oso, ez, trascendentalezo hartzea eta hausnarketa oso sakonak egitea, nigo batzen naiz Brightonen nintzenean bizitzen, batzu juntzien festival batetara, eta juntzien LSD ze batekin denentzako, osea, eta aste gura pasatuten, LSD dosi batekin beste zer hartu gabe. Ura erantzuten eta eta bat etorri zen, oso emozionatua izan zerako, behantzako, benetan bizitzaren inguruko hausnarketa oso existentzial bat. Osea, sartu zera, eta gaina, justu esaten zuen, osea, ez zuen ongi pasa, hainbat momentutan, osea, ez, zer naiz ni, ezaki zer, baki zer, hola, hasi zera bere buruari galdera batzuk egiten eta holakoak, bine iritsi zera, osea, bidea egin eta gero iritsi zera beste kontzientzia esango dut maila bat izatera edo beste konexio mota bat izatea, ez? Errealitatearekin eta bere buruarekin. Eta hor badaude gaina, bueno, hemen naiz sartuko ez dakit ez ari gaian inguruan asko, baina badaude psikiatra, psikologo eta zientzialari asko honen inguruan esan dutenak oso garrantzitsuak izan daitezkela, ez? Sustantzia hauek noski kontrolatuta dosi konkretu batzutan eta ezagik zer, eta askotan oso betatua da hola honen inguruko ikerketa eta hola. Horda dokumentalak dago bate Netflixen ustez, honen inguruan. Oso polita gaina eta esplikatzen duen nola funtzionatzen duen burmuinean konsumo, osea, sustantziaren konsumoak. Eta, bueno, ez da izatik anoteratzen como esaterena ez gabiltzara iten aldarri bat nik pentsatu dut. Baina ez, inudik inora, gabiltzan aiten da aldarri bat antikapitalismoarena, dela mundua, mesez, mantxotu eta ia, eta guazen, eskenetzako, por ejemplo, honela laguntzen du komunitatea egiten. Osea, zure burua ezagutzen, baina baita ere komunitatea egiten, porque, por ejemplo, hitzeten gabiltza individualki hartzerena, pues adez, mikrodosiak, silozide, mikrodosiak. Baina baita hartu baiteke kolektiboki zerbait. Claro. Eta hortikan... Eta gidatua, hori da. Beste kultura batzutan, eta segurazki hemen ere lehen egiten zen zerbait zen. Osea, nahi doan esan da, eta hemen gaur egun pertsona txuriek hartzen dute eta kentzen diote, ez? Hartzen dute, apropiatzen dira gauza askotaz, bino, ayahuasca, ezak izzer badaude, rito pila bat, nola ditzen da, iten den azea batean, sauna antzeko bat. Bai, ezakin nola den. Erditze ez da izan. Bai, nahi lagun batzuk egin dute ere bai. Eta, terriblemente magikoa benda. Eta gida batekin eta gauza batzuk noski arriskoa ditula, bino ditugu agian sustantzia batzuk oso normalizatuak eta pertsona asko ibuprofenoak hartzen dituzte astean behintzat. Edo orfidalak hartzen dituzte gauero. Eta horrek ere alteratzen du, edo berdintzat. Orduan, hemen, ez, zerk egiten duen eta zertarako balio duen, zer egiten duen gauza bakoitzak eta zertarako balio duen, ez, produktibitaterako eta hotzan izateko balio baldin badu, bai, regulatuan noski eta beste gauza batzuk, ez ditugu ez da ikutuko naiz eta ez, kokako txartian kontrolatuak izan. Bai, eske guztitz bat natorturekin. Hori dela aldarri bat ezagutzeko gure buruak, gure komunitateak, mantxotzeko bizitza eta egoteko abestera batera munduan denarekin. Porque uste baita ere honek olako egoerek gainditzen dituzte guk geuk onartua ditugun eta funtzionatzen eta funtzionarazten gaituzten hainbat kontzeptu, taxonomia mental, eta izan dela, por ejemplo, separatzerena natura kultura, separatzerena animaliak eta gizakiak, esan dut, olako egora mistikoetan ez daudenean, batean aldatzen da asko pertzepzioa realitaterena, eta de repente egi batzuk topatzen dituzu, en el sentido platónico de rollo, de repente argi ikusten duzu. Eta sentitzen dituzu. Sentitzen dituzu, hori da asuntua. Eta orduan, ostia, badala aldarri bat baitare, osea, hori, bestera bateko bizi erritmoak izaterena, eta baita ere, hori ez, komunitatea bersortzarena, eta gure buruak ezagutzarena. Ez komunitatetik kanpo, sino komunitatean bertan ez, ere bai. Eta ja bukatzeko baina, esan ere nik iston beldurra maten dela, Nik dakat daukagun bat,
behin ezagitze izan zen, izan zula gaina, pues, zaindutako gora batean, Bai. hartu zula psikodelikoaren bat, ezagit gaina perretxikoren bat zen, eta esaten du, bere resaka izan zena gero konturatu zena ez, baina esnatu zela beha normal sentitzen zen, eta uste duzela kolore bat aldatu zeukala. Bai, Eta kriston, panikoa izan zula, hola geldituko nahi zetirako. nire lagun baten amak hartu zuen estramonia dela superpeligrosoa. Superpeligrosoa da. Erra intzun. Eta da asmarentzako una omen da, errantzea, estramonia. Bueno, ez dut inoiz konsumitu hau, behan da super pozoitxua, oso pozoitxua. Eta hartu zuen oso gutxi eta ikusten zuen jendea horia. Eta hola egontzen uste egun terdi holako zerbait. Simaz, hodia anekdota eta gak batzuk, baina esan etiela, hau ez dakit, gaur egun zeba, hola, como ludikotasunaren como tirania bat, ez? Divertiziko, es como, bai, bueno, divertiziko dia gauza hauek, baina gauza guzti betere jakin behar da egiten, Claro. jakin behar da hartzen, jakin behar da prozesatzen. Claro. Orduan, bai, ludikotasuna, bai, es como... Erne. Hori da. Erne eta, bueno, dena bezala, ez? Baina informatu, Neurri gero beste gauzatzuk egin dugula oso inkonstienteki, eta hor badaude beste kontsumo mota batzuk Sin oso duda. ohituak gaudenak, ez, Evidentemente. alkohola, tabakoa, Bai, eta bestelako droga ilegalak ere, bai. Iten dela, como, bai, hartu, beste bat, tal. Bueno, begira honei nolaite, osea, hitz egiten digu polakek, hori ez, beldurren inguruan, eta orain agertzen denez, ilargiren mundu honetan agertzen den mustro ez, eta ez, ulertzen ez dugun horren inguruan, eta bakara dela beste egile bat ditere asko irakurri deguna. Esaten du, azotan karta beldurrarekin, iluntasunarekin eta erotasunarekin lotu izan dela, baina... eta feminitatearekin ere. esan behar Baita da. ere, karo, amaldagoen lotura eta zeizer. Eta, bueno, aparte ez, ziklo menstrual eta guzti hau. Eta barkatu, baina ja, beste, eta gaina da ilargia feminitatea, eguzkia maskulinitatea, eta tradizionalki ere ulertu izan da ilargia berez txarra izango balitz bezala, eta eguzkia berez ona izango balitz bezala, eta Claro. piekin. Eta juntzete Saharara eguzkita, haber zenbateko ontasun. Orduan, berak ez duzte, nolaite karta hontan, bakarak ez duzte, karta hontan topatzen denikan iluntasuna beterata guztiari, sino gure burua. Bai? Osa hori esan dagoen, pues, gure buruaren parte bat ezagutzen ez duguna, eta aksesiblea ez dena egunerokotasunean, ez? Eta berak esaten duen beste gauza bat da, ilargeri beldurizatea, ilusionismoan jaustea eta gure itzalari beldurizatea litzakeela. Bai, hau da, ez daitezen izan inozoak esan nahi, ze izatez intuizioz ezagutzen ditugun parte guztia gure adienak, ez? Hor daudenak nola daitez. Nola daite, noiz beti integratu ditugu. Eta ja, tala bukatzeko, amets, heldu da plot twistaren garaia, bai? Ja. Dela. Konturatu bazate karta honetan daude bi dorre, bai? Agertu bienak gehiagotan, eta esaten duen, nun daude zer dia, noseke, eta hau da beste ez. Ba, gobatze bazate lehen aldiz Amalde Gorrinean ikusi genitun, eta zagaten bizuta bain itxura, bai? Eta nolait hau da, dualitateren, zer? Eriotzan ere ikusten dira. Eriotzen daude, atzean ikusten dira, Bai. goazen ikusten duen dauden. Daude, Amalde Gorenan, hemen atzian... Hierofantean daude ere bai, daitezke. kobratu, kontuatu. Hierofantea. Bueno, bai, bina hauek ez dira, osea, antzekotasun dute, bina ez dira. Hombre, hauek. Amalde Gorrinekin dakate, zea, osa daude bizutabe. Baina, Amalde Gorenan, uste dut hemen atzian ikusten dena, baina esango Vale. zer den. Vale. Eta eriotzan argi eta garbi ikusten dira bidorre hauek, eta eguzki atzetik. Eta Hemen gero, atzean. dorre bat agertzen da dorrean. Dorre bat. Agian dela horietako bat, dela igual, osea, azken egiera honetan baitare integratzen goan ez baitare, como ez, dorre horietako totxo bat, pum, hausten da, ez? Orduan, bale, zertara goaz? Bueno, esan bezala, ez, hasiera mundua bitartasunaren bidez ikasten hasi ginen, eta ibilbidean aurra ginela, ba, ezagatu dugun errealitateak, ba, gauza guztiak kombinatzen jundia, ez? Eta hemen dator plot twista, dela. Amandre Gorenaren beloa igaro dugu, bai, hau da, goatze bazate, bigarren ze horretan, atal horretan, gorren atala dena, Amalde Goren atalean, esaten duen, zer da gorren atzean, da, ikusten da zer, bailaku ba, noseke, eta lauta beste. Bueno, ba, igaroa bestaldea eta ilargia dago, Bai. hau da, ilargiaren mundua. Eta, kontzientziaren bidorreak ikusten ari gara beste aldetik. Hori da. Hau da, lana ez da igarotzea bertako egiek ezagutzea eta bertan geratzea. Hau da, ez da Amalde Gorenak atzean daukan mundu horretara jauzi egitea, baizik eta da, sartzea, ezagutzea eta hortikan ateratzea. Hori da. Eguzkirako bidea bide hortara itzulia izateko, ez? Bueno, berea munduan bukatuko den bide hortara itzulia izateko. Así que hori da parte guaia dena, eta igual horretik entzau da gizakiak, zeren ez da
parte humano, kultural, arrazionalari egiten duen zerbait, eta beste mundu batean, gure barruan dagoen beste leku hortara, edo leku horretan kokatzen den leku bat ilargia, ez? Eta gustatu zait, de repente, ilargia ez izatea ibilbidean puntu bat gehiago, da linea batean puntu bat gehiago, baizik eta atzean zegoen ateizkutu bat, eta ateizkutoren barruan zegoen zerbait. Claro. Eta izan da, izugarri gustatzen zaitago. Gaina aipatzen genuen Mandelgorenaren atalean, ez? Mandelgorenak bestu egiten gaitula nolabait mundu honetatik. Momentu horretan ez ginen prest. Eske, guztiz. Eske, zoragarri. Orduan sintesian, eta ja bukatze eta guaz, bigarren atalarekin, bai. Ilargiak barne munduko introspekziora gonbidatzen gaitu, kanpoko munduko kezkak alboratuz. Amandregorenak pasibitatetik egitea eskatzen badu, ilargiak irudimenaren sormena saldatutik egiteko proposatzen dugu. Bai? ¿Te gusta mi pussy? Lo muevo sexy, 3 en el jacuzzi. Tu puta muy lazy, le bota el culo, me bota las tetas. Tú eres un chulo, tú comes culo. Qué rico, sigue papi, despacito. No había visto el tamaño de ese. Se equivocó de agujerito. Tú lo pones, yo lo quito. Lo que te han dicho no es un mito. Le di a tu amigo, le di a tu tito. No hables tanto, no me fío. Estoy mojadita como un río. A ber, amets, inkontzienteaz eta bar, itzeten dua, pues, ordu erdi 40 minutu luzez. Baina, zuk horrek hartzen duzu... Segundo bat. Bai. Sí. Bale. Zuk horrek hartzen duzu beste parte bat, bai, edo zure atala edo, gaur pesatu ezuna, da inkontzientzian inguruan. Nola sortzen da inkontzientea amets, edo zelotura dauka? Ikusten ez duten entzako jun naiz nire apunte batzun bila diela, nire masterreko apuntea dituzte 10 urte, ez din, 11 urte, 2013koak hemen. Eta nire bitartean hemen esatariarena egiten eta denbora betetzen, bagizure modun zukun etorri bitartean. Gaixua. Gaixua. Bueno, hori izan dako amets, ikarezu genero eta inkontzientea, desira eta inkontzientean inguruko simposio txiki bat. Ilargiak badauka honekin guztiarekin zer ikusia, noski, eta lotuko dugu gainera gero pixka bat, eta horregatik daukagu lazou, ez? Desirarekin, eta desirak daukan, desirak sustraiak askotan inkontzientean ditulako, ez? Eta alde ilun batean. Noski. Orduan, askotan generoa hitz egiten dugunean, esaten dugu generoa, edo behintzat gure korronteak jarretzen dituztenek, edo jarretzen ditugun korronteek, esaten dute generoa performatiboa dela, ez? Eta askotan, esan? Ez daudela mitikoa Butlerrena. Hoi da. Uño geogeniak hartu performance hitza eta jarabiltzen du, doa komunera performantzera, bai? Orduan, performance askotan ere ulertu izan dugu antzerki bezala, edo esaten digute antzerki badela, baina kontuz, antzerki erabiltzen dugunean zematen du dela kendu eta jarri daiteken zerbait. Eta azkenian frivolitate punto bat ematen zaio eta Butlerrek inoiz ez du horren intentziorik izan esateko, ez, generoak ez daukala garrantzirik Paul Preciadak esaten du, ez, esatea generoa fikzio bat dela ez du esan nahi aragiztatutako fikzio bat ez denik eta ez denik ondorio materialik gure bizitzetan. Orduan, generoa performatiboa dela esaten dugunean hiru oinarri nagusi ditu hitz honek, ez, alde batetik testuinguruaren baitan jartzen da martxan, bai? Bestetik errepikapena erabiltzen du asko, eta bestetik bazterketariketak behar ditu, bai, generoak zentzua izan dezan. Osea, testuingurua behar du marko bat ematen duelako genero hori izan alizateko? Generoak beti komunitate, osea, elkarren arteko harremana behar ditu, orduan testuinguruaren arabera jartzen da martxan. Hori da, osea, diot testuinguru, osea, kultura baten barruan. Hori da, ez da nahi zen zerbait. Hori da, ez genera performatiboa dela. Bale, bigarrena zen? Bigarrena da errepikapena behar duela. Hau da, eta hemen sartzen da performatibitatea dela mugitu gorputza, nola ibiltzen zea, nola... Denbora guztian koherentea den, eta sartuko gara honetan ez, baina koherentea den errepikapen bat behar du generoak forma hartu dezan eta ulerkorra izan da din. Hori da, honi aporti dituzuen habituz. Vale. Eta bestetik daukagu bazterketariketak ere egon behar dira hemen. Hau da... Ez naiz? Hori da, bestearen gandik desberdintzea, beste batzuk markatzea, ez direna, ez, edo izan behar ez dutena bezala. Generoa askotan ulertzen dugu esentziat izango balitz bezala, eta berezkoa den zerbait izango balitz bezala, eta Butlerrek esan duena da, generoa ez dela deskriptiboa, baizik eta preskriptiboa dela. Hau da, esaten duela pertsona horrek zer izan behar duen. Adibide garbiena,
haur txiki bat jaiotzen denean, eta esan dugunean, neska bat mutil bat da, ez gara esaten ari pertsona hori, dena ez gara errealitatea deskribatzen ari. Esaten ari garena da, Izan behar duena. urdina parituko diot, jantziko da ezakit nola, ia motza luzea izango du, belarritakoak jarriko dizkiogu jaio berritan, Hori da. eta beste, helduko diot modu honetan eta ez beste honetan, dituko diot printzesa, dituko diot kampeon. Zentzu honetan da normatiboa generoa. Orduan, esaten duna da, ez du deskribatzen deus, baizik eta esaten du, preskribatu egiten du gorputzarek zer egin behar duen. Hori da. Eta hau, badakit, gaur egungo gure generazioko, eta helduagoak ere, baina nahi duan esan da, igual beste garai batzutan etzen horren deigarria, baina gaur egun ama askok trauma oso potenteak izate dituzte, ez zuterako uste ze puntoraino dagon, ez, paranoia kolektibo hau. Baina zer da, osea, baditugu lagunak ere, haurdun egon direnak, erabaki dutenak, ez dut esango aurra, osea, bai, zakiladun edo aluadun, ze horren inguruan, ez, sortzen espektatiba guztiak oso potentea dira. Eta jendeak, osea, ze violentoki bizidun, ofentsa bat bezala hartzen du gainea, eskeia burua juten nahi zaigu, ez dakizaia ezin da jakin, aurra konfunditzen ditugu, eta hau guztia, ez orduan, honek guztia. Mira, honen, barkatu, mozketa baina, honen adibidea de nola testingura alatzen den, batean oso ohikoak ziren gauzak, bihurtzen den gauzak, como debatibleak. Nire amak ez zuen nahi izan jakin neharre batan izer ginen, eta nehaneakin ere ez zuen nahi izan jakin, eta, bueno, nehanean kasuan esan entzioten por negación, hau da, vale, bueno, ya sabemos lo que es, esan zuten hola laugarreina batean, eta orduan ikusten zuten apendiz bat, eman zuten launtza zela zakil bat, eta orduan nama esan zuen, vale, pues, magiz beha gara juntan, da, apendiz bat ikusi duzulako, orduan ulertuzun, pues, nire amaren eskemetan, pues, muti ez da, ez. Nire harre bat kasuan etzun jakina izan, zer ginen, eta etzun, osea, inoiz ez digu transmititu bizi izan zunik inungo episodio violentorik, ez da komentarik, más allá de, pues, que hippie esta, ¿sabes? Que le da igual. Es que, eta hori gaina, jode, guraso bezala baita etzen, como, jode, guai, me da igual, que sea. Osa, ez, nahi bizi proiektu bat, nahi famili proiektu bat garatu, bikote honekin tal. Eta, gaur egun birtua gauza, como posicionamendu politiko, como brutal ba, lo de, ez zen jakin zer den. Tu. Bueno, eta zema jende posmo super txupinguai, daun gender reveal parti mierda hoiekin. Ostia, hori da, eta uste dute oso aurrerakoiak direla, ez dutelako urdina da roxera biltzen eskedun mutia, bakarrik jartzutelako eskedun mutia, orduan ja ez da sexista, bueno. Ostia, tio. Terrible, barkatu ametxe mozketa. Orduan, kontestu guzti hau ez, mutila da neska da, testu inguruaren arabera jartzen da martxan, generoa dago, gizarte batean gaudelako eta kultura baten barruan gaudelako, bestela litzake generorik egongo. Errepikapena behar du, hau da, behin eta berriro esan bertzaio pertsona dizer egin behar duen, eta pertsona horrek behin eta berriro egin behar du hori, eta baztertu egin behar da, zerretzaren edo egin behar dena da, ez, kanpoan utzi, arautik kanpo ez dagoena. Eta hemen, gertatzena, errepikapenaren bitartez batez ere aurrak eanean, iristen dela punto bat, pertsona txiki horrek ulertzen duna zer espero den berarengandik, eta esan da aurreratzen, ez, jendeak eskatu aurretik, bere kanpo hautik dauden espektatiba horien arabera, bai? Orduan, hemen badao interpelazioaren teoria oso polita dela ere, bai, igual ez du esplikatuko, ze gaina zaila da ulertzeko. Zea, nola, hau da Althusser. Gero palderrek erabilizun, generorako Althusserrek erabilizun beste testu inguru batean. Bueno, esango dut, kontua da, Althusserrek esaten zuen, zuri esaten dizutenean, tu, mujer, eta giratzen zeanean, ez zara giratu emakumea zarelako, emakume zara giratu zarelako. Osea, onartzen zu momentuan, asumitzen duzu momentuan, ez? Bai, ni horrekin ez, identifikatu behar dut, aizea onartzen sistema bat, eta joku horren barruan jartzen ordura arte, ez zeunden posizio horretan, ez? Orduan, testu inguruak berak, badakit oso zaila lortzeko jendeari buruko mina sortuko dionek, ez dut gehiago luzatuko honekin, bino, esan nahi duna da, asumitu egiten ditugula kanpotik dauden, ez? Bete behar hauek, eta asumitzen ditugu momentuan gaina sortzen da ilusio bat, esaten duna betidanik izan zarena, eta bere buru ezkutatzen du. Zeintzuk dira, generoaren bi ardatz nagusiak. Alde batetik koherentzia eta bestetik egonkortasuna, bai? Koherentzia zergatik denbora guztian zuk bat egiten duzun generoarekin egin behar dituzulako gauzak demostratzen dutena genero horretako azeanak, ezin duzu kontraesanik egon. Ez dituzu gauzak erdizka egin, ez dituzu alde batetik elementu batzuk hartu eta bestetik ez. Eta gaur egun esan dezakegu, ez hori ez hainbeste ezakit zer, bino denei arreta ditzen dugu, gizon bezala ikusten dugun pertsona bat baldin badatako jekin lanera. Bai, eta hau da importantea zeren gogoratu genero ez dela gauza bat izaten dena, esaten gabitzen bezala, eta egunero erreproduzitzen deguna. Hau da, genero ez da
demagun, ez? Ni momentoten esatera, ni gizon izate horrekin identifikatzen ez, eta ja naiz. Nik egunero identifikatzen ezen horrekin, edo horretara heldu ahal izateko, iten detena erritual oso bat, goizero, esnatu, ez da izen nola jantziko naiz, guzti hori, gero, ekintzaren bitartez erreproduzitzen dela egunero, horretikan importantzia egonkortasuna eta koherentziarena. Egonkortasuna hain zuzen ere, emateko itxura betidanik egon den zerbait dela, eta berezkoa den zerbait dela, ez? Horrengatik askotan pertsona transei eskatzen zaie ez, helmuga batera iritsi behar izatea, eta demostratzea, ez ni betidanik hau izan naiz, eta hau izan nahi dut. Eta ezakit inor, ez pertsona zisak ez transak betidanik izan garen zerbait, eta norabaitea iritsi behar dugun. Bai? Eta aldakorra da bere horta, baina noski nahi duan esan da plot twist edo spoiler alert, hau zainit lortzen. Ez koherentzia eta ez egonkortasuna. Ez dago. Batzuk maila altuago batean lortzen dute, beste batzuk asko zere gehiago kostatzen zaigu, eta asko zere agerikoagoa da, nolabait esateko. Bai, baina betire, zabarkatu mentxe, baina betire esa koherentzia hori gehiago gutxi lortu ben konturatu nola dijoan aldatzen ere bai, garaien, 10 urteka ikusten dugu generoa nola aldatu egiten den, berritzen dia kodigoak, berritzen dia praktika ritualak, berritzen dia, eta ematen du betianiko zerbait dela generoa. Como, ez, horren dela 5 urte 10, 25, 80 berdina zela, ez como, ez ezke ba, aldatzen da, de hecho, esagunuke 10 urte baino 5 urte hemen aldatzen dela, como kodeo kultural mainstream. Gaur egungo matxirulo txupinguaiak, 80. hamarkadan, izango zen, unos mariconazos del copón. Del copón. Del copón de la baraja. Orduan, hau ez ainiz betetzen, eta horrengatik hemen dago ez, betetzen dugula demostratzeko, den guztien egon behar dugu errepikapenen bidez demostratzen ni hau naiz, eta baztertzen ez naizen hori, bai? Zer gertatzen da, hemen badagola ez, psikoanalisiak egintzun lanketa hau, eta psikoanalisia badakigu ez, oso zentratu zegoela libidoan eta plazerean, eta psikoanalisiaren oinarria bai Freudena eta bai Lacanena noski gero hau garatu da eta egin dira ez, berrikuspenak eta bar, baina oinarritzen zen esaten identifikazioak eta desirak bide kontrakoak hartu behar zituztela, hau da nik identifikatu behar dut genero batekin eta desirak egon behar du beste generoarekin. Ez duten esaten berezkoa zenik, ez Freudek eta ez Lacanek, Freudek ziurretzula esaten Lacanek uste dute, hain ez afirmatzen, ez daukat gogoan horrela esantzunik, baina esango nuke ia ziur baietz. Ez dut esaten berezkoa deni, baizik eta horrela izan behar duela, nolabait esateko, ez? Zer gertatzen eta hemen egin den kritika, ez? Badagoela inkontzientean beti gelditzen den gure bizitzaren parte bat, eta hau psikoanalisitik ere ez, egin da kritika hau. Eta hau ez da inoiz beteko bete-betean edo egunean, beti izango da akastuna den identifikazio divergentzia sistema bat, ze hizkuntzaren aurretik ditugun bizipen guztiek asko markatzen gaituzte, momentu oso zaurgarri batean gaude, orduan besa eta plazerra ematen diguten pertsonek ze muinean, eta bere igual zaila da pixkatu lertzeko da abstraktua, baina oso zaurgarriak gara, interdependienteak gara eta behar ditugu beste pertsonak, ez? Orduan, gure lehenengo urte horietan, hain zuzen ere, bereziki interdependientea garelako pertsonak, goxotasuna, babesa ematen diguten pertsonek, plazerra ematen diguten pertsonekin, sortzen diren harreman guzti horiek, eta hor sortzen diren binkulazioak, sortzen diren gauza guztiek, gure desira gero baldintzatuko dute, edo egituratuko dute hein handi batean. Eta guk hizkuntza ez dugu momentuan ezin dugu identifikatu, ezin dugu esan, ez, honekin identifikatu behar dut, eta honekin sentitu behar dut plazerra, ez ditugu desberdintzen. Eta gainera, garaioietako garaioiek definitu gaituzte, baina ez dugu horren inguruko oroipenik. Orduan, beti egongo da, ez, itzaletan edo iluntasunean gelditzen den gure psikearen zati hori, eta hor sartzen da beti, ez, debekatutako guztia. Beti egongo da, hemen akastuna den zerbait, eta hemen esaten da, ez, inkontzientea eratzearen oinarria hemen dagoela nola esateko, ez, etapa hauetan. Eta horrengatik, genero arauak ezin dira bete inoiz egunean. Orduan, txapa guztianekin. Inkontzientea, hemen eta oso interesgarria da, lotzen da oso argi eta garbi gure desirarekin, eta noski gure identifikazioarekin ere bai, ez? Eta desira bere hortan, hau gero, ez, galdera bezala botako dugu igual, bino desira askotan gaur egun lantzen dugunean eta egiten denean, ez, feminismotik hausnarketa bat desiraren inguruan, gaur egun oso ahots nabarmenak ditu adibidez, berdintzaide, sexofoboak nire ustez diren, ez, ahots batzuk ditu, pornoaren oso aurkakoak, pornoa bere hortan, esentzian, ez, txarra balitz bezala,
sexuan botere harremanak txarrak balira bezala, eta berez harreman sexualek edo plazeretik abiatzen diren gizakien arteko harremanek orekatuak, horizontalak eta argiak izan beharko balute bezala. Eta psikoanalizia oinarri hartuta, hainbat feministek egiten duten kritika edo da sexuak eta desirak beti izango dutela alderdi ilun bat. Eta hau da, pixkat esaten genuen etapa hauekin lotzen dena. Eta hemen badaude eta badakigu ere oinarrian, oso interpretazio matxistak egin zirela, baina komplejo de Edipo, komplejo de Elektra, badaude gauza batzuk kontraesankora direnak berez desira sentitu beharko ez genukeen gauzengatik desira sentitu dezakegu, erakarpena, izan ditzakegu fantasiak, eta barrez, eta orduan oso esaten dena da, edo batek esaten dena da, boterea ezin da inoiz disoziatu sexutik, sexuak beti izango du bere baitan boterea, eta agian gainea, gauza estitantenetako bat izan daiteke botere hori egotea, beste gauza da, botere horren kudeaketa arduratsua eta konstientea egitea. Entonces, esaldi bat nahiko mitiko bat ezaguna dela Oscar Wildeena, dela dana dijoa sexuan inguruan, sexua bera ezik. Bai. Sexua boteren inguruan dijoa. Bai, hasi mas. Etorra zait. Interesantea, asko gustatu zait. Gero, hemen ekartzen un proposamen bat dela errekamaria antzeslana, ez? Egoitze Sánchezek egin duna, nahizu kontatu pixet horren inguruan? Bai, justo kompetentzia nahi zuzen ere, naiz Egoitze Sánchezek horren inguruan izketan. Eta, berak dauka antzeslan bat, azaroan Donostin ikusi halko da, azaroan 2 eta 3 buruzain naiz, baina baietz esango nuke. Nire urtetan. Eta berak bere antzeslana oinarritzen du Sirenatxoa ipuinean, eta pixka horrekin joku bat egiten du. Lehenengo esan, Sirenatxoa ipuina, Egoitzek zekien, gaur gero prestatzen, eta igual asko ez dakizue, baina berez, nahiz gozatzen bere izena, Hans Christian Andersen, berak idatzi zuen zen tipo marika bat bere garaikoa 1800 ezakit zeurretako den 1800 izango da. Hans Christian Andersen eta zeurretako. Un mariconazo el 15. Eta kontua da, marika zela, gizon batetaz maite mindua zegola, eta Sirenatxoaren metafora guztia sortu zuen esateko ez nola berez ederra zen norbaitzen, edo bere intimitatean, bere barne munduan ederra zen norbaitzen, baina gizartera ez, kanporatzean eta besteekiko harremanean munstro bezala irakurtzen zen, eta orduan bere parte den hori utzi beharko luke, bere nortasuna, bere isatxa utzi beharko luke maitatua izan alizateko, ez? Eta Egoitz Sánchezek hau oso modu metaforikoan eta nire ustez oso ongi ekartzen du, hain zuzen ere ez, haurtzaro marikaren inguruan hausnartzen eta esaten nola pertsona batez oso erakargarri eta eder sentitzen den bere barne munduan, eta badakin ez gauza horiek desiragarria direla, baina gero besteengatik maitasuna jaso behar izatean, ze esan dugu bezala interdependentea gara nenean maitasuna jaso behar dugu eta beharra dugu, ez maitasunerako beharra dugu, gauza guztiek ez bere barne munduan utzi behar dituen eta tapatu eta debekatu egin berrizkion bere buruari onartua izan alizateko, ez? Eta hemen jolasten da justo, ez? Desiraren eta pertenentzia beharraren alde ilunarekin. Eske izu gara guztazait. Gaur guztian egon flipatzen honekin, gaina justo Sirenatxoaren historia dela tipo marika baten bizirapen estrategia. Gero Disneyek egin zuen, desastre bat, evidentemente. Zalabaria. Egiten du bezala. Gaina jarri zuen Divine Drag Queen bat Ursula. Guai da zeguk, Ursula eta gora Ursula. Eta gero baina baten ditu, como pista batzuk, sobre, por ejemplo, Kolore Morea, jo ez, bilanismoan inguruan nola erekitzen dien, zer dan, ez, como, zer zen egin behar, hortaz egin behar da. Eta orduan emakumea aldundu bat, eta boterea daukan, pelikulan boterea daukan emakume bakarra, edo emakume itxura daukan. Bakarra da drag queen baten oinarritutako emakume bat. Divine da, ez? Bai, lodia, Divine da, ezagutu beharreko personaia bat, da oso histrionikoa eta oso ederra. Suposatu zunagatik bere garaian. Orduan, hortaz, hemen, ez? Marikonismoarekin hitz egiten dugu gauza hauetaz askotaz, eta hor dago, ez? Nire desira ez da onartu eta ni maitatu izateko gauzaek utzi behar ditut, eta maitatu izateko edo zer egingo dut, eta igual nire barne mundua galduko dut edo deskonektatuko naiz bertatik maitasun hori jaso izateko, baina kontua da denek egiten dugula, denek egiten duzuela, ez bakarrik marikok eta bollerok eta pertsona transok, baizik eta
zuek heterosexualek ere hau egiten duzue. Eta askotan ez honen inguruko errelato antzu bat egiten da. Kontatzen guztionekin lotuta, aurrekoan Deformesimanaldi Ideal Total podcastean egin zuten LGTB kolektiboren aldarri bat, saio oso da horren inguruan. Eta egin zuten zerrenda bat, ez zenbat gauza eman dizkiogun jendarteari, eta jendeak bere egin ditu inungo autokritikarik eta hausnarketarik gabe. Eta usten dut, behin da berriro gaitzaletza egiten LGTB gaiez, LGTB pertsonok, eta baita ere hetero ez, eta heteroak ez dira konturatzen, zenbatean ondu egun bizitza, hain bizitza. Osea, ez dira konturatu, dituzten elementu pila dia guk sortuak, inkluso ezkuntzakoak. Eta konturatzen astea, inkluso astea pentsatzen, haiek eurak heterosexualitatean inguruan, ostia, osea, pentsatuko baluke guk transmarikaboion inguruan pentsatzen dugunan 100%, ja ondo junguritzak, ez dute pentsatzen. Claro. Eta hori, arauan egotaren privilegio bat, zuzenean. Hortaz, darle un poco al bolo eta zakit, berplantatu familia, berplantatu zuen desira, berplantatu zuen generoa, berplantatu sistema patriarkala, berplantatu zertan zuen lan, dena. Eta desira berplantatu edo? Eta desira, bai. Desirari begiratu. Osea, bai, eske askotan begiratza da. Klabe bat hau da, eta hemen uste dut da, feminismo zuri argi honetatik ez askotan egiten dena da ez, boterea sexuan dago heteroragoa dela eta. Eta heteroragoa dela eta bakarrik dago boterea. Orduan, bueltatzen baldin bagara ez, eta hemen oinarri hartzen egea Clara Serrak eta Cristina Garaizabalek izan zuten solasaldi bat, dakazutela YouTubeen, El sentido de consentir podcastean. Liburu bat dena ere bai? Clara Serra liburua, El sentido de consentir. Eta oso interesgarria honen inguruan dituzten hausnarketak, baina kontua da ez, eta Cristina Garaizabal psikologoa da, eta esango nuke psikoanalizia nahiko landu duela ez, esaten duena da, bere hortan, berak esango lukela, desira bera sustraitua dagoela ez, esan dugun guzti honengatikan alde ilun batean, eta horrek ez duela bertan epaigarria izan behar, zemen da, beste kontu bat, ez, aldarrikapen puritanoak egiten ditugunean, ikusten duguna da, desira epaitu egiten dugula ez, eta badaudela desirak etikoa izan beharko balu bezala. Eta etikoa izan behar duenak praktikak dira. Eta etikoa da nola eramaten dugun hori ez, ekintzara, nola ematen dugun errealitatera. Eta desira bat izan daiteke praktika oso horizontal bat eta zaindu bat, edo erabat basatia eta bortxatzailea, segun eta nola eramaten den praktikara. Noski baietz. Eta niretzako hemen klabea da ez, desiren inguruan pentsatzen dugu etikoa diren edo ez, eta adibidez, ametsak epaitzen ditugu modu horretan. Orduan, baditu ez, hemen inguruan, honen inguruan zer landu eta zer pentsatu. Bukatuko dugu hemen? Bai. Bale, esan behar nun, ez genekin jarraitu. Zer galderekin? Ez, besterik gabe, bai, ez. Ez, diot, asko jota ditugu 5 minutu, bukatzeko. Bueno, maiatzeko guamen bestela. Eta indezakeguna da bestela, eskenei, bigarren partako alderena asko gustatzen eta dakit dituzula beste 5 orrialde apunte. Orduan indezakeguna da, el sentido de consentir, osea, ingenun bezala, brujasi, brujeria kontaktura liburakin. Egon dezakegu, bat, espezial bat, honen inguruan. Podcastentan itzaten gauzen inguruan, baina agian hori burrengo temporada. Vale, nik bukatzeko esango nukena da, ez askotan gaina desiraren inguruan hitz egiten dugula, gure desiratik deskonektatuta. Eta hemen dago klabez, baitzik dugu desirak zer izan beharko luken, eta gure ari ez digu kaso egiten, eta askotan desira batez ere nik esango nuke, marikek askore bai. Baina emakumei asko gertatzen zaiela ez, desira erruduntasunetik bizitzea ez, pertsona batek, noski, eta niretzako argitu behar da igual hau ez, desiraren oinarri batzuk ilunak izatea, edo ez egotea ezin irakurrezinak izatea, edo ez, gure egitura sozialetatik gelditzea nolabait esateko, edo hor limbo batean gelditzeak ez du esan nahi, gero desira hauek ez dutenik forma hartzen heteroaragoa dela eta, hau da, hor eragina badu, eta desira hauek nola erakartzen ditugun kontzientera nolabait esateko, bai daude heteroaragoak blaituta, ez? Baina ezin dena da pertsona batek dituen desirak epaitu eta pertsona bat errudun sentiarazi bere desirak direla eta. Bagian, honekin berarekin itxiko dugu amets, eta bihazte adorru berriz entzungo dugu elkar, eta horretarako autotu dizugu abesti bat, agian iargaren karta bera transitatu alizateko. Hortaz, bihazte berro arte. Aio. Nire itzazora itzuli naiz
Bidaian joateko aurrera, ta izkutatu dudan kemena berreskuratzera. Korapilatutako eskua, minak zuri beltzean, urtantak nire gorputzean, euririk ez denean, gurutzatutako beldurrak, zubiak bihotzean, urgaza begietan, negarra errekada, nire itzazora itzuli naiz, bidaien joateko aurrera, ta izkutatu dudan kemena beira purtuen otzak, nire zarria, zindagita ziko naiz, zaitela berandu izan, nire itzazora itzuli naiz, bidaien joateko aurrera, ta izkutatu dudan kemena berreskuratzera. Nire itzazora itzuli